Kaixo, txorienetarrok, gaur asteazkena daukau, asteazken tradizionalak betiko errezetak ekartzen ditugun egun honetako bat. Bai. Eta nik igual, ez dakit, Markesan Parabereko Markesan liburu dana holan errepasatzen ibilinaz. 10 urtetarako daukau, arekin, Eta eske bertako erreztapia batek hartzen ditu, eske badauz, benetan, ez dakit, goxuak eta... Egunean, zein, Alberto, kesigun bialdu, bizkotxo bat, aleti de Bilbao, bizkotxo lako batero, bai izan, ez da izea irabazi zuela ero, eta eskatu zioten atletik egin, mesedezi, postre bat, tarta bat izaken, hori omentzeko ero, eta egin zuen. Txuri gorrixa da? Ez dut irakurri errezeta. Gainetik irakurri nuen artikulu, baina behiratuko, agian ekarriko du. Pendiente daukau. Baina bitartean egin biot, hau, itxasapo sopa bat. Aha, bitu. Eta... Holaxe? Sopan, itxasapoa, bitu. Bai, bueno, joango da, holan, gixatua bezala, gero, honek oso moderno ematen dauz, honek gero doia laukixetan, eta holan, arrautza egosixekin, eta gero salda gainetik jartzen. Bikain, probatuko du. Zuria? Nik klasiko handi batera, itxasuan jarraituko du, eta gaur ingo duguna da, lehatza, saltza berdian, txirrelekin. Horrelaxe, baina, trukoa dauko gaurkoak. Benetan, horrela iten bauzue, txak. Igo ingo da zuen lehatza saltza berdiaren maila. Baina, hau da, 2.0 errezetak edo? Ez, da, lehatza saltza berdian, baina goi mailako sukaldari baten ikutuarekin. Eta nik legunen erakutsi zian trukoa eta nabaritzen da, benetan. Bai, bueno, gero ikusiko zelandan errezeta hori, neria, holaxe joango da. Lehen da bizi arrautzak egosten jarriko ditugu. Gero, itxasapuan aragisa zatitan ebaki, eta kasola baten erregosten jarriko lehengo tipula, eta gorrituta dauenean berakatz atal bat, eta tomatia. Ondo erregositxa dauenean itxasapuan burua eta ezurrak eitxuko ditugu, huelta batzuk emon, eta gero perrexia, piper berdea, piper beltza botako, eta urakin estali, 20-25 minutuz egosteko. Hogei xarra frigitxuen gau, berakatzekin eta almendrekin batera, gero kasolara bota, eta 5 minutuz egosi. Eta sardagin baten olixua jarriko, bero dauenean itxasapuan aragisako zinauko, eta gero izango da platersakon baten oinarrixan arrautza egosixak erditxik ebakia jartzia, gero arraina eta azkenik saldakin ez da. Eta holexe, beraz lehengo jarriko itxugu, arrautzak, hora minutu, eta gero ja kenduko itxugu. Bueno, ezer baino lehen, hau ez da osagaia. Hau ez da osagaia. Hau legunean, txorienen duela 5 urte izaukindegia, izan nuen hemen laudiokoa, obarradoria Orozkon daukate, eta aidakin egon nintzen, eta, egia da, ikusten duzunean olako azokatan da, gauzapila dauzkat, esan nion, aida, zer gomendatzen diazut da, esan eraman zazura. Eta gaina histori polita dauka, hau da, erderaz liburua da, Pan de Limón, con semillas de amapola, limoi ogia mitxoleta aziekin, eta berez bizkotxo bat da, baina, liburu hortatik, hortan inspiratuta, liburu hori opera dituzion, okin batek, aidaren historia ezautu da gero, eta, asko gustatu ziren. Liburua gustau jatuko lako asko? Liburua asko, gero pelikula, badago pelikula antza, honena, eta hau da, Cristina Camposen liburu bat, eta hor inspiratu, probak egiten, eta hau atera zaio. Egia esan, lantaldeak, Patri? Bai, oso goxua. Gainera, holaxe, umela, barretik oso ona. Ez da behar, kafezenerik ez ezerra hojateko. Bakarrik, limoi sabore ikusgarria. Eta nahi, liburua asko guztau jaten. Liburuan historia politxa da. Eta holan, unkigarria eta da, bi ez ezagun, bi neska holan ez ezagunek. Bapatian, erentzia moduan, jasotzen dabe Mallorcan etxe bat, eta okindegi bat. Eta bi emakume horrek ez ezagutzen, bata da punta batekoak. Aida badok aita nazan okindegia. Eta gainera, erentzia jasotzen daue, emakume batengatik ez dabela ezagutzen. Eta bertan, azten di, bixo batera lanian eta holan gozo gintzen eta gero, spoilerra. Ez kontatu, ez jarraitu, ez kontatu. Baina politxa da, benetan merezi dauela irakurtziak, gainera liburua fina da, eta pelikula bebai, ordu terdi edo 2 ordukua da, gaur egun danak irauten da biela 3 ordutik gora. Hori da. Gaur egun ja, krispetako lako hundi erosi, berdazu? Ertain erosten bazu, ja pelikula erdirako bukatu dituzu, eta anuntzioekin bakarrik, ja laurden bajanduzu horietaz. Nebo zue, hor bilatzailean o interneten bilatu txorien iza okindegia ero jartzen baduzue,
ziurrenik orduan grabatu genuen programa berakin azalduko zaizue, eta bere historia nola kontatzen zuen, da nola tokatu zitzaion okindegira joatea, eta egia esan gauza artista da, bera, eta oso ez da betiko tradizioan gatu, gauza berriak eta asmatzen ibiltzen da, ogi berriak eta ateratzen, sare sozialetan behibiltzen da horre, pixa promozionatzen, eta hori bai, landa, okinan hemendik nire miresmen guztia, okin guztiei, ze horiek egunero egiten dute lan, gaina ordutegia, goizeko 3 eroan egoten dira, eta, animoat, eta aidari musu handi bat, ze egia esan, zoragarria onda. Eta gu bai, hogi bikainera biliko dugu erresta hau itxeko, baina hori gero gehitxuko zau, bapurtxo bat salda honei gorputza emoteko. Baina, berez, saldak edo oinarrixak bakarrik eramango dau, tipula eta berakatza. Oso, no? Pero tomatia gehitxuko zau. Nik, holan, ziren, erresta ikusi nagoenean, da irakurri nagoenean, piperberdia pentsatzen bai, erregositxa joango zala, baina saldarako erabiltzen da piperberdia holan laukixatan eta gero jartzen da. Berez, ikusiko uselako ikutua emote dutzen? Sopa bat ingo du. Sopa, azkenin gizakia kozinatzen hasi zanean, lehenengo eta behin ingo zuen zua, lehenengo zua esmatu, behin kozinatzen hasi zanean, izango zanan, jarriko zituzten, aragi atalak ero gainean aldapen. Barbakoa bat. Gehien bat, bai, zutan. Eta gero, esaten da, sopak izan zela, lehen kozinatzen lehenengo janaria izango zela, ontziak egiten hasi zanean gizakia, horri hasi zan, ontzi horietan, aragi ezberdina sartu, urarekin estali, eta horiek egosita jaten. Orduan hori, belarren batea agian ezagutuko zuten, ura botako zioten, zapore ezberdin matemateko, baina, sopak gizateria bezain zarrak direla ia esan dezakegu, eta Japonian bertan, egunero ohitura handia dago, sopa bat hartzeko, lotara jun baino lehenago, afaltzeko sopa hartzea, zegia da sopa bada, eta ez bakarrik neguan, badauka, berotzen zaitu, errezartzen da, harina dira, baina era berean asetu iten zaituzte, gu beti hemen esaten dugu ez, egunean 2 litro eran behar dira ero, tartean sartu beharko genuke, sopa batekin hartzen dugun ura, ez? Baina zigor, gero Japonian gainera ez da bakarrik gaberako. Egunerako bebai, sopa asko dauzkat. Eguneko menurako bebai, oinarri bezala, guk hemen ogixakin lagungarri itzen dugun bezala, eurak beti dauki katilutxo bat sopana, baina igual olako txikixa, ez da euren lehengo platera sopa da gebianen platera ez? Beti holan lagungarri bezala, sopa bat aldatzen ari, Ostiralean ingo duzun errezetan, sopa baten oinarria sopa bada, ez? Horrazkenean ramen sopa baten ingo zu, non oiasko salda potente bat behar duen, ez? Hori da. Sopak danetari dauzkagu, hotzak, tomatearenak, gazpatxoa, dauzkagu, beroak, itxaskiena, arrainena, baratxuri sopa, edozein barazki sopa, gero dauzkagu, arrozaren sopak, fideoak eta tartean dauzkatenak, frutekin indakoak, postre moduan, hemen izan dugu meloi sopa, izan dugu mugur, ingurriana, hau da, sandiaren soparea, angurria, sopa indugu baita ere, hainbat, eta mundu guztian zer hartzen den zerbait da, eta gero herrialde bakoitza bere ikutua ematen dio, ez? Batzuk oiariakin, beste batzuk eranda, holan edalontzixan. Hori da, gaina sopa batek hori badauka, ez? Nik badauka da anedota, lasterketa batean tripetatik gaizki bilintzen, solidoa ez zitzaidan esartzen, eta ia lasterketa guztia nuen, hotza hundia egiten zuen lasterketa horretan, eta salda eta sopak anoagune guztietan zeuden. Ia soparekin egin nuen lasterketa guztia. Noizean behin ogia sartzen nionan sopan, ogia beti egoten da, ogi sopa batzuk egiten nituen, eta hori sartu nuen hidrato bakarra ia lasterketa guztian, da horrekin tiratu nuen. Barrura, tomatia. Tipula erregozi duzu, bakarrik tipula, ez? Berakatza, berakatza atal bat. Segero beste bi atalak frigituko ditugu, almendrakin eta guixekin batera, oran motraiuan, pikalantzeko bat ditiko, ez? Katalunian dara heltzen da nasko. Hori da. Egunean ikusten bidixo bat neska batena, birala, insala, edo sare sozialetan agertu jatena, eta esan neska bat Andaluziakoa. Eta esaten zaben, zenba gustatzen gaten Euskal Herria etortzia horan oporretan, leku danetan salda jartzen dago. Eta hau zelako politxa. Salda da, bai. Gero agertu zen, beste toki batzutako jendia da, Asturiasen da. Asturiasen bebai baukau salda, da Galizian bebai baukau salda, ez dakit igual izango da iparraldeko gauza bat,
Baina Andaluziako neska, zauen oso harritxuta. Eta, ni Andaluzia juten izenen, uste guztatzen, han gazpatxo daukate. Udan da, juten zanean da, eta ze ondo sartzen da hango beruarekin da, fresko. Bueno, Andaluzian, neguan hotza iten du, gu egia esan, Andaluziaren neguan askotan joan izan gara, lehen eskalatzera joaten ginen, gehien bat eskalatzeko esai handiena euria da. Ura baldin badao, eskala eta ura ez dira ondo konpontzen. Orduan beti, jute ginen, Katalunia o Andaluzia aldera. Neguan joan izan gara, urte batean goratzen ez Andaluziara, egunero zeropetik gau guztitan, berotzen zuen erako 12 gero ematen duten, da orduan, eskalatzeko ordu gutxi gen euskan, baina bintzat, ateri. Eta horrek soluzioa dauka, erropa ondo jantzi, hor katu oina sartzen genituen, erroparen barruan, gorputzaren beroarekin hankan jartzen genituenean, epelak egoteko, ze bestela hanketan kriston bina ematen dute, eta hotza handia, baina zautu nuen orduan Caminito del Rey zanean, ora baizan orduan, abenturasko kirola. Gaur egun... Basatixa zanean. Basatixa zulo batzu, Patri, han hartu eta gaina, zuloa bidea bukatu iten zan, burni batzuen gainetik paretan apoiata joan behar zinen, gero, gaur egun... Han ezauen segurtasunik ez ezebe, gaur egun konparat. Gaur egun oso ondo, aukera baldin badukazue, merezi du, bizitatzea tokiak, han eskalatu iten da pila bat, eta gara joten ginen, da, guke era basatien ezautu genuen. Alatabe, jendeak pentsatzen dago, Espainia mailan leku lan euritsuena, izaten dela Cantabria, Galizia edo, baina Andaluzian dau, Jabugo bertako lan tokixa, dala mendilerro bat, dauela hor Sevillatik Kadizera, han da Espainiako leku euritsuena. Eta jendea harritzen da asko, ze Andaluzia beti daukatzu pentsauta, hotzakin da eurixakin ez zulotzen, baina justo mendilerroi da, euritxuena. Espainia baina Galizia ero sartuko neukenik hor asko. Eta Euskal Herrian Añarbe. Dana dukiu, Añarben eurian laino bat dagoela. Oi hartzun Hernani inguru hortan, laino bat dago. Han gainean, eta artikutza eta segati daude hor. Urtegiakan kasualitate zinzituztela uste duzue? Ez. Ni Hernani bizinetzenean, jende juten zenean, hortik korrek egin beste batzuekin, ero Kanari handitara eta zaizuen, euria, porque hemen euria. Euria. Ni bizina izen tokian lainoa, daukagu guztiak gainean. Zuk ez dakizu zen. Zer da euria. Hemen lokatzak zapatilla txupatu iten dizu, eta badaude, 2 egun hor barruan egon direna, eta jende aurkitu izan duzu hor, lokatz artean han barruan, zurgatu iten zaitu. Bueno, exageratuta pixkat, Ebentxe, ezurra bai, itxasapuanak, barrura. Hau imaginatzeu bai, beste arrain batekin engikela, Vale. Hau da, azken, soparen oinarra, gero hau izango da, likido moduan hau hartuko du, ez? Hau iragazita, suposatzen dut. Hori da. Eta gero, joango gara, gehitzen, piper berdea. Bai. Gero, hementxe haukat, piper beltza. Vale. Perrexila bai, gehitxuko zau, holaxe, ostuak, eta surtoinen bat bai, holan badoia, urez estalikau, eta hau utziko egosten. Oso, no? Vale. Bai, salda bat izango bazan, bezala. Bueno, nik sopa berezi bat ekarri zutoin, Patri, aintzinako Grezian, hor Espartan, zegoen bat salda beltza. Beitu. Zerek ematen zion kolorea salda beltzari? Eta bertako Espartako jendeak aten zen indartxo egotekotan? Hau zan bertako, hori gerlarien dako, antza esan oso preziatu. Zapore aldetik esaten, horri idazten omen zan, bakarrik Espartan iten zan, beste inun esan edatu mundura. Vale. Txerri odola zan oinarria, txerriaren odola erabiltzen zan. Buskantza sopa. Antzeko zerbait, kontua da sopa, hor txerri odola, berotzen danean, hori, loditu, gogortu iten da. Orduan, izango zen, sopa bat, likido desente izango zen, eta hor, pusketak, egongo zienan, odolan pusketak, ez da, beste barazki batzuekin ero, baina hau zan antza, gerlarian, beraien, ez da, sekretua ero, eta beraien han hartzen zuten, sopa berezietako, Eta, gaur egun idatziak eta badaude, baina ez dakite, ziur dakitena da bakarrik zeukala hori, txerri odola zeukala, eta ez dakite gainera gehiago zer botatzen zitzaion. Horraino iritzi da. Nik ez dakite holan asko ditzu estan atentzioa bintzat. Sopa horrek, busketzak ederki, odolozta jaten ditu bai, eta horti badoa, pixka trinkoa, gantz pixka sartuta, porru pixkat, eta barazkak eta sartuta, espezia batzuk, ze hona da. Nik behitxu nahi xau dela sopa hau.
Baina sopak niri gustatzen jat, ia likidoak eta dauzenean nola edatekoak eta onak izaten dira, baina normalean puxketak eta gukitzen baituzte gustatzen jat. Igual, sopa, txitxirio batzukin, arrautze gozixa, naragi apurtxo bat, horrek sopak... Ni beti esan dut koska egitea gustatzen zen. Edo zeri behar dut koska egitea. Honek koska egiteko aukiko dago, arrautze gozixak eta gero bauka hau, gero oran plantxan egin ja. Hala eta bere lehengo gorputza emoteko salda honei, jarri hotela, hemen txe irakiten, eramango da olako pikada bat. Eta pikada ingo, hau frikitzen. Oso ondo. Ogia, gainera, Alexak ekarritxako ez da, olibak dauzka, ez da, dana onartzagu. Berakatza eta almendrak. Oso ondo, Japonia aipatu dugun hortan lehen, eta sopak aipatzen ari garela, Japonian badago Hondarribin munduko arrai sopa hoberena saltzen duten jaketxe bat. Nik hori, duela 14 urte izan zen, dana etorri zen, bereikan, zerbitza etortzi zen, eta kontua da, batean agertu ziela japoniar batzuk, talde bat, aldizkari batekin beraien jatetxeatik galdetzen. Eta nahi zutela, hango arrain sopa. Eta harrituta, geratu zen, hemen jabeak eta ze gertatu da. Norbaite gomendatuta. Bai, ze japoniarrak etortzen hasi dira, eta Hondarren bagomen zegoen, beraien lagun bat, bizilagun bat, japoniarra gomen zala, eta aldizkari hori lortu zuen, eta antza, hango hegazkin konpainia batek, izan zien, urte bete lehenago agertu zienakan, dastatu zuten agango sopa, eta idatzi zuten, munduko arrain sopa hoberena, Hondarribian egiten da, Hermandades Pescadores jatetxean. Eta hortik aurrera izan da, astakeri bat, hor zenbaki batzu daude. Hau, Iñaki Berges, da bera da, horko sukaldaria, berez lehen arrantzale izan dakoa, itxasontzian kozinatzen zuen, eta hasi zen bere pinuak egiten, da gero kontua da, utzin zuela itxasoa, eta jatetxea lan gogor bat utzi zuen, da beste lan gogor batera pasazan. Eta, sukaldean sartu zala, gaur egun egiten dituzte egunero eta 15 litro. Arrain sopa egunero, eta 15 litro. Fama zabaldu inda. Ordutik, gaur egun, 15 litro egunero. Badauki boteria japoniarra izeo ze gustetan bajak. Bitelio, itxaron, zenbakiak. 12.000 litro urtean, karo, ni zenbakiak egiten gero asinaz. 13 eurotara daukate sopa. 12.000 litro bakoitzetik 4 razio ateratzen dira gutxi gora bera. Horrekin ateratzen dira 58.000 razio. Gutxiko, nahi dut esan gero, gutxeora izango da. 58.000 bider 13? Badi eurotxo batzuk, 604.000 euro. Bagarri sopa saltzen... Bagarri sopa saltzen, gero sopa hartzen dagoenak bebai, zehose gehiago hartuko dau. Hombre, noski, baina... Arroko patxo bat, ogisa... Hoik izan dira zenbakiak gora botata, beraien bezan, egunero, horrek litroak egiten dituzte, egunero ez, beraien sobran beti geratzen da, eta euren sekretua bada, ez? Balen, aidataz hitzein dugu, okindegietan, ez, ama horea ero daukate, beraien trukoetako bat bada, bezperako soparen pixka bat, eguneko soparik gehitzea. Eta horrek ematen diola beste korpua daukaz. Arrain sopa eta gauza hauek egun batetik bestera irabaziten dute. Egun asko ez, baina egun batetik bestera egia da errak egoten direla. Eta hori beraien trukoetako bat bada, eta gero beste bat bada, txirlak eta hauek azkenean, horrek razio bakoitza, 3 maila, berotzen jartzen dute soparen oinarria hain daukate, baina gero, lagungarri moduan, eramaten duen arraia eta txirlak eta momentuan botatzen dizkiote, hor irekin aldi bat, eta momentuan irekitzen dire, ez? Orduan ez daude txikloso ez horre goma bat izango asan moduan. Eta, hortik tiraka mundura, eta horre beraien postren artean, nik txorienen egitean idatzita daukat, Bota. Euskal kutixi izan zen bere unean jarri, bere haiek kutixi moduan saltzen diote. Eta hau da, pixkat hartzen dituzte. Apurba, goxuana edo izango za... Euskal Herriko postres berdinak, mamia, sagar pixkat, estia, ezberdinak hartzen dituzte, eta katillo batean, hau gorrotxatekin asmakea izuna izan zen, eta ja, bialdu dute errezeta, gaina, kasualia da, egunean, artikulua irakurtzen hauen inguruan, eta eskurtzen, bitu, kutizi daukate, eta hori postren artean mantentzen dute, eta, nik postre hori, txorien ingo dizuet, eta azkenean da, egindako postre ezberdinak, intxaurra karamelatuta damazka hartu, eta nazi, kopa de la casa. Aputxoa katilu baten, dana, hola... Euskal Herrian tipikoa diren postre ezberdinen zerbait katilu batean jartzea. Gaztatauta, intxaur saltza, arrauzezia... Danak, ez, batzuk, gaina beraien artean... Pantxineta, euskal pastela...
Ja, ze geruza. Ez dakit, bueno, baina txarrezin dagoen, hori... Txarra ezin jagoen. Patri, gu txorienen rezeta hori ingetan. Hora, Iñaki, Iñaki Orten etxe, peskatero, lehen sukaldari izan zen. Bai. Horren teoria da, kokotxe gustatzen dizkizo, pilpila? Bai. Vale. Oinoa gustatzen dizkizo? Bai. Piper morroak gustatzen dizkizo? Bai. Irura batuta txarrezin da egon. Ni bakitzu, enazela teoria horren jarraitzaile sutsua, behin, baietz esan nagoelako eta gero ekarriztien, txoixo eta txokolate ogitartekoa. Ja, edo zer, jendeak edo zer egiten du, ez da eskubide, ez que zu ere fiatzen zara, Patri, edo zeinetaz. Teoria horren jarraitzaile holan sutsua besta enaz, Txokolate. Baina izan behar da, txokolatia eta txoixo Pamplona, Beste txoixoaz, txoixo Pamplona. Hori da, klasiko handi bat, eta gure umeek gustatzen zaio baita. Ekiri egia esan txoixoak jartzen behizu, urdaia azpiko egozia, gehi txorixoa. Saltxitxoia, gehi txorixoa. Da, mixak gustatzen zaizkio. Holaxe, txoixoa nire bai danakin gustatzen gate. Erra. Bueno, hor bestela, gainetik lehenguna aipatu genduen, eneko aspe eta eneko atxa, Bai. Digimasa eta IA nola inteligentzia artifiziala, adimen artifizialarekin teknologia. Bai, kontua da, oin, legunean, irakurri dut hobeto, nola doan asuntua, kontua da, hau jatetxei behideratuta, ez da bakarri pertsonei, jatetxei behideratuta oso interesgarria dela, ze bello. Hartzen du, jatetxe bateko jabeak eta nahi du. Lehenko da, nire jatetxea garrantzitsua da, esatean nun dago, Bilbon, dago Bermion, dago Gasteizen, dago, ez da, Kanpezun. Paga, nahi dut, 12 euroko menu bat, non nik 7 euroko irabaziak ditudan, esate bat, 7-6 euroko irabaziak nahi ditudan, tradizionala aldera. Eta nik nire jatetxean gara bizukaldari, eta gutxi gora era tresneri hau daukagu. Horren arabera, adimen artifizialak egiten dizuna da, ze menu, prestatzen dizu menu bat, bale. Bizizaren ez, kanpezun zaudenez, inguru ordan behira badaki ze produktu daukasun inguruan, orduan, bertako produktuekin, eta esan dizu tradizionala, orduan, zerbait tradizionala aldera, bertako produktuak erabilita, jakinda, zuk ez daukazula, izoskiak egiteko makinarik, ero laberik ez daukazula, orduan plantxa negozita ero jungo diren errezetak, eta hortik berak menu osoa egiten dizu aste guztirako, prezio hortan sartuta, urrengo asterako sartu ez da gizet. Eta hori jatetxe bakoitzak gaina, baina hori, gaina garrantziatzea izango dela ematea nun bizizaren. Ze horrekin, bai, berak, bertako gauzak eta hori da, hola, zehatzago izango da menua, ez? Kontutan izango du, ez dakit, lehen Andaluzia aipatu duguna, ez dakit, hango errezetak ez dizkizula sartuko, ez? Gaina, tradizionala sartzen badizu, bera badaki euskal errezetan nahi dituela, eta batez ere hori, gara, lau laguneko lantalde bat, non 8 ordu sartzen ditugun egunean. Ez ditugu 12 ordu sartzen edo danlakoa. Hortik tirak, berak ataratzen dizu menu bat, zein, prezio eta zuk sartutako, tarte horretan edo sartzen da. Ulertu nagoen zala pertsonen dako etxien. Hau da, nik daukat, ez dakit, 60 euroko aurrekontua pertsonako aste guztiko menua egiteko. Eta, ez dakit, zenarra esako dilista gustatzen da piperautza besta. Hola, pentsatzen holan izango zala. Ez hori bebai, baina gero bebai profesionalki oin, agertu ez, profesionalei nola lagunduko dien adimen artifiziala aplikazionek. Asko dala behira, hori profesionalei behira. Eta ideiak emoteko bebai, egisa da zuk karta bat aukitzen bozu da, aukitzen baitzuzu betiko karta, betiko 10 plater, ondo. Baina, badauz jatetxeak itzen dabela eguneko menu desberdina, lau lehengo, lau bigarren. Eta 375 egunetan, ideiak aukitzea, ostras, saia. Bai, hombre, asko egia da, asko errepikatu iten direla. Eta gero, hortik nire miresmen guztia, badaude sukaldari batzuk, zeintzuk goizeko 8 jatetxera jo baino lehen, merkatura juten diren, eta merkatuan egunean zer dauen horren arabera erosten dute hori, eta orduan hor da, zu junal izan zara merkatura gaur hau prestatuko duan ideia batekin buruan,
Baina gero, bueno, merkatua junda, hitz egiten duzuan, ez da, Iñaki fruta dendakoarekin, eta Iñaki esan, etorri zizi gaur, bitu, kardu hauek zoragarria daudela, bitu, trinkoak ez da izela. Ostra, kardu hau zerbait emango da. Gero juten zara arrandegira, eta kontxik esan dizu, bitu, hemen gaur, daukago, zu pentsata zenean, lehatzakin zerbait egitea, baina bitu, urraburua sartu da, basatia, oso ona, prezio oso ondo, pila batek harriate, eta kendu inbardu. Eta hori luxu bada, hori luxu bada, ze hori da azkenean, zu etxean egoten bazaren bezala, Zu dakotzu ideia, ez dakit, oi asko errega itxeko, baina merkatura zoaz, eta ekarri usti hau, oso ondo dagoela ura ere uste zu, orduan, jatetxe baten zerbitzu hori egotia, da, la letxe. Hori, eta jatetxe batzuetan eskainiko izute, zerbitzaria etortzen bada, eta bitu, gaur, kartatik kanpo, hori izaten da, menutik kanpo, hau eta hau daukau, benetan eta hori bitatik bat izaten da. Asko daukat eta lehenbailen irtera eman behar zaie. Ja, noiz fidatu. Bueno, normalean, konfiantzako tokia baldin bada, bestela kartan da, eskainita, eskatuta, listo, baina hori izaten da, asko daukate, batzutan izaten da baita ere, ja dagoela pixkatu lan, txarra segur ez dizute emango. Lehemunean biti horre idatzi nion, baina, normalean txarra, beti txarra ez dizute inoiz emango, gutaz bizi dira jatetxeak. Eta ez dira arriesgatuko bezero bat ez bueltatzera, eta gehiago esango izut, zuetaz gaizkitze egitera, ez? Azkenean, nok nahi du, honei emango diet lehatza da, hola, ja, kriston usaia eulik ere gainetik egan eta eroriten dira, eta aia, cuidaos, ez, toki batera juten maza, gaizki ematen badizute, zu aurrena ezara bueltatuko, eta zuk, eta norbaitekin hitz egiten baduzu, lehengunean egon izan ez da gize jatetxetan, eta eman ziguten ez da nolako generoa. Etxekalte, dana etxekalte. Hori, bezero bat irabaziko zu, baina ez die gehiago bueltako, ez? Orduan galdun jozu, irabaziosuna. Hemen txindot olako pikada bat hori, ogixakin, almendrakin eta berakatzakin, hemengo likido apurtxo bat gehitxotzat. Bai. Hobeto egoteko, agontxe. Barrura, nahazingo apurtxo bat, eta behitxu guk, arrautzak zuritzen ditugun bitartean, bukatuko da itxen, gero ingo iragazi, eta arrainakin eta arrautzakin, sopa, zerbitzatu. Olaxe, ezagutzen bezala, horak joera horan moderno bat holan zerbitzatzia platerak lehengo horre jarri eta gero salda. Olako, zeo zein go? Igual arrautza bat, ez, bakarrik. Keixa hau. Gure etxean arrain sopai, arrautza gozia botatzen zaio. Bai? Nik ez daukat oitxurarik. Gurean bai. Sopai bai, sopai, fideo sopai? Gurean arrain sopai, arrain sopai. Beste oiazko sopai inoiz bota izan dio, baina arrain sopai bai. Bilo, atorren azkenean agian ingo nik txoro zain arrain sopa. Hau iparraldean iken dana. Txioro esaten hau zut. Idatzi T-T-O-R-O. Nik enagoen ezagutzen. Horrek dauka, espeletako piberrak egiten da, eta da, arrain sopat, pikante indarra daukana, eta goxua, berotzen zaituen horietako baita. Orduan guztoko jat. Hau ez da pikantia, baina benetan oso goxua, itxas zapo sopa. Sopa, sopa. Bai, zeta. Zeta, sopa. Zapo, sopa, zigor. Bai, iru zeta. Ziortza, zuaitz. Horrek hemen ez da euskau baina. Hola. Goxua, Para berek basekien zerbait, patre. Fija bai, ez da? Para normalen ez du faiatzen. Ez du faiatzen inoz. Benetan oso errexetak, goxuak, errexa gainera jarraitzeko. Bai. Eta ondo geratzen dienak. Eta oin beste klasiko handi bat, zukaldaritzan. Lehatza, saltza berria. Bai, gaurko bigarren errezeta tradizionala Euskal Herriko agian errezeta tradizionaletako da. Edo tradizionalena. Ia. Ez da, bosteko rankinean hor sartuko nuke, ez? Nik uste bai. Legatza saltza berrian txirlekin. Errez prestatuko duguna eta horrela ingo duguna.
oliba olio txorrota da sartai batean jarri, baratxuria bertara bota, eta dantzan hastean perresil pixka gehitu, irina eta 20 segunduz kozinatu. Arraizalda gehitu eta utzi irakiten. Txirlak bertan irekiko ditugu, atera txirlak eta gero gatza eman lehatzari sartu bertan eta utzi 3-4 minutuz egiten. Txirlak gehitu, saltze iragazi nahi izan ezkero eta ero perresil olioarekin bukatu. Orduan, trukoa. Hau da, nik hemen dauzkat perrexaren ostoak, txiki inda, eta ero hemen inditu dana da, enborrak, perrexaren enborrak hartu eta oliba olioarekin ondo birrindu eta gero iragazi inditu. Ba hor lengonean, Michelin izartu duen jatetxe baten truko erakutzi zidaten, eta horrek ematen dio kolore berde ikusgarri bat, eta gainera zaporea, basoragarria. Hemen, oinarria beti, nik egia da, onartzen dut, egin izan dudala, eta teoriak esaten du, inungo irini gabe eta egin behar dala. Jatetxe ia denetan gaur egun irinarekin egiten da. Orduan irina, bai ero bai. Baratxuria bertara bota, eta berez bere gelatinarekin lehatzak, bakaia bezala, gelatina pixka botatzen du. Oso gutxi, baina hor, basalda gutxi bota eta pazientziaekin, azalan aldea jartzen du lehengo, hor gelatina botako ligute, kokotxak askoz gehiago, eta lortzen da saltza pixkat loditxo bat lortzea, baina ez da lodia. Orduan, gaur egun danok irinak initen dugu, eta prozedura berdina da. Baratxuria bota, dantzan hasten denean, ze bestela mikastu iten da, pixkat txigortzen hasten bada baratxuria, gaizki. Orduan, dantzan hasten denean, irina botako, nasiko du, saldarekin busti, eta txirlak garrantzitsua da denbora gutxi egitea. Hor bi modu daude. Lehatza inda dauenean, azkenengo momentuan, txirla bota eta bertan ireki, ero guk egingo du moduan. Hartu, hasieran bota hor, eta irekitzen hasten denean plater batera, eta hor utziko ditu. Eta ero azken momentuan, sartu ingo ditu. Oso, no? Hau, hasi da dantzan. Dantzan hasi denean, no, itxen dantzari. Koiarak bat, irin gutxi gora bera, botako, txikiak bi. Oso, no? Hau, nasi, pizkat, kozinatuko dugu. Belute bat. Bai, belute bat. Hori da, arrain belute bat izango zen. Barazki, hemen arrain fume badauka, bere buruekin indakoa. Erabaileko denun, barazki bere salda bat, barazki belute bat izango zen. Oso, no? Orduan, hemen, Patri, teoriak, batzu txakolia gustatzen diote botatik. Beste batzuk ardo txuria. Ni ez bat ez bestea. Beste batzuk zainzurien ura ere botatzen diote. Bai, hori da, koskera erara. Bai, niri egisa da, batzu gai, ilar zalia dira, niri ilarrakin ez gustatzen. Ni berdia perrexiekin gustatzen. Bai, eta bai hori da koskera era izango zen, ez? Koskera era da arrautze gozia. Bai, zainzuriak eta ilarra. Baina batzuk tale bat gutxi. Baina gisa da errezetak eta aurkitzen dituzunean eta batzuk, ez dakit, liburu batzutan, nolan, legatza saltza berdian, saltza berdiai botatzen dut zide, bai, osagai horrek. Bai, horra. Beraz, bueno, txirlak be bai. Osa, berez legatzak saltza berdian, txirlak ez duzetan, baina hau da 2 puntu zer esan, txirlekin hobeto. Eta hemen bai, ikusi duzu pixkat oraindik loditxo dauela, zer hartatzen da, txirlak ura botako dute. Gatzik ez dio bota ezerrez. Zekatza badakizue, txirlak emango diutela. Hemen dauzkagun hontan, hartu, tapa jarriko diogu, eta hauek irekingo ditu, eta irekitzen hasten dien hasi bezain pronto, ateratzen jungo gara, eta oin bien bitartean jungo naiz, gatza botatzen gure solomoa behi, eta kokotxa hemen burutik ere atara indute kokotxa, eta hori ere sartu ingo du. Hori da, hori bai barrura, eta gaurko aztazken tradizionaletan, egisa da, legatza egongo zala hor euskal gastronomian, zuk esatzu, lehengo bostetan, eki igual izango nahi, lehengo 3 be bai, hor egongo zan, ziur, baina legatzakin be bai, itxugu beste errezeta tradizional, pila bat, niri labian pila gustatzen jatolan patatak, patata xaflakin, tipulakin, eta ardo txuria putxo batekin, bai oso tipikoa da, irinetik eta darrotzete pasata, hipergorritxo batzukin, holaxe, patatakin, bai, igual, asko basari etxian edo diru apurtxo bat merketu nahi baduzu errezetia, legatza saltza berdian baino, patatak saltza berdian, legatza apurtxo batekin. Eta zapore bai berdina da, baina, patatak die gehiago lan protagonista dienak. Legunean honek ilun lehenen kaldera botazian, da zio legatza, eta ez da izan, eta zer, botazizkian ideia batzuk, eta Holanda, zenbat gehiago, eta esan ibitu ilulen oin. Holan, hemen iraurrean liburu bat daukat. Hartu, eta junitzen azkenengo horrira, 30 botan izkion.
30 liburu batean, Euskal Sukaldaritzako liburu batean 30. Egia da, lehatza saltza berrian, 2 modu zeudela, eta horiek ere kontatzen zirela. Baina, esaten, lehatza saltza berrian, modu bat, 2, 3, Hemen, 30. beste asteazken tradizional baten, ukatzuela EITB nahieran eskuragarri, egin gauen lehatza gorrotxa erara. Oso goxua esana, gainera hori bai izala, hori, lehengo errezeta bat, hau da, betiko errezeta bazan, betegarrixakin, olako esnekixakin, eta bazan potentia. Hori, ondarruko erara tipikoa, hori gure garen, jatetxeetan, zan hori trontxo lodi hori, bustan oso hori sartzen gainuna, eta horrek trukoa zeukan, gero katilu bat, ero olako zerbait gainean jarri bazitzaion, plantxa gainean, labe funtzio egiteko, eta horri buelta ematen zitzen, eta hori zan, ondarrutarrera oso klasiko handi bat, gaur egun, ia ikusten ez dana, nik ez da iten Bueno, zutargi jatetxean ikusten ondarrun jarraitzen dala iken, hola. Bai, Bai. Bueno, hemen lagundu iten diogu, ez dienak irekitzen guztiz, ikusten duzen oraindik, batzuei agian gordini itxura hartuko diote horri. Hau adibidez? Ez, hau irekitzen, hau ez da bilda, Bale. Osa, apurtxo bat irekira. Baina gisa da, espadie bape irekitzen? Ez, ez dienak irekitzen. Horrek? Nire peskateruak, Alexanderrek, arrairik honen ekarri dit gaurko da. Barkatu. Bueno, lehatza, bertan, sartu. Oso, no? Eta honek oin, ez dauka zer. Denbora bi dago. Bueno, a ber, nik kalkulatzen du gutxiko ere, buelta emango bainioke, beti lehatza zerbitzatu aldala mesedez. Azala gorantza, makaiago bezala, jakiteko lehatza dala. Eta politxagoa itxen da horako, ez? Bai, bada estetika kontua, eta baita jakiteko arrei batzuek arrei hori dala. Eta oin honek, boixe, kalkulatu dezagun, 4-5 minutu, denborak ez dira zehatzak beti, ez da berdina, hauek dira, solomoa, egia da, goikaldea solomoa erraz ziren, baina gero, anisaki pixkat zeukan bekaldean, eta ni etzik gustatzen, nik etxean anisaki eta guzti jaten dut. Pixkat gehiago kosinatzen dut, eta hor ez dago arriskurik. Ero, bestela, izozgailuan, 2 egun sartzen baduzu izozgailuan, anisaki guztia hiliten da, eta horrekin ez dago arazorik. Baina, orduan, atal lodia baldin bada, 6 minutera joan gara. Fina, bustenan aldea bada, 3-4 minutu. Kontua da, noizean behin, horrela, mugitzen jungo dana, eta ero, azkenengo momentuan etorriko gara, Patri, zenik ingo duana da, hemen baratxuriak eta daude. Eta ni nahi dut gaur, top lehatza egitea. Orduan ingo duguna da, lehatza egin da dauenean, atara ingo dut, iragazi ingo dut ona, eta ero jarriko dut hemen, lehatza hona atara, iragazi saltza gainera, eta ero botako diogu, persila, txirlak, eta gure sekretua. Orduan, oindik, denbora hau, saio oraindik badoa, baina zuentzako segundu bat, hemen bestela horrela gomardu galdi. Eta ez daukate zerreinik, hola mugitzen egon naiz Patrik iziten duen bitxartean, baina, Ointxe, etorriko gara bueltan, nik ingotzu eberroa bai, eta, emongotza hau, ikurriña berdian kolorea purtxo bat. Berdia. Saltza alde baten, bestia, hau nahi dut esan gaur ingo duana, ni normalen etxean holan ataratzen dut, Gaur da, lehengon Sergio lagunako lan inzidan, eta ia da, beste ikutu bat hartzen duela honek. Finaua. Bai, hori da, betxo, eta hemen baliatuko du hemen, gatzu zaigun saltza, apurrau hemen ez da botatzen ezer, barrura, eta orain, ni harrituta geratu nintzena, oin, botazionean, hau, truko hau, ze kolore ematen dion, eta ero batez zapore eman ziona, harrituta geratu nintzen. Betxo, Hori bai dela saltza berdia benetaskua, Hau bai dela, esate osula, letxi, ze kolore hartu duen bapatean, hemen berdea, truko hau nik uste dut, pixkat, kokotxa, azkenengo momentuan, ze kokotxa begizu da, segitxu nintzen dela, eta honek, oin, irekin aldi bat, txirlekin batera, berotu inbarritxugula. Azkenean, txirla hauek, inda daude, baina hori, behar dute, beste, minutu terdi, ero horrela. Listo? Oso ondo. Egisa da, Euskaldeko gastronomiak badukala prestigioa beti izan dauena, baina ondiokan ez daukagu sari bat, gaurkuan lagun katalanek hartu da biena.
inok ez duela meritxoa ez diela kenduko, eta ondo irabazia. Baina 2025an sartu die zerrenda honekin, edo, basari bat emodotzie, munduko eskualde gastronomikoa bezala. Orduan, egisa da, bertako janarixak, edarixak, tradizioak eta pila bat dauzela oso goxua diela. Eta, gainera, horrek ze inpaktu daukan, benetan, euren egunerokotasunean, ez? Alde batetik, ingo dituzte, ibilbide gastronomiko desberdinak. Hau da, euren aberiak, upategiak, txokuak eta ezagutzeko. Gero, DBH-en adibidez, emango die klasiak, goi mailako sukaldaritza eskolakuek, emango dituzte klasiak DBH-en, ikasliek eta bebai, sukaldaritza, katalanai buruz ikesteko. Bebai ingo ditu die, holako, eskuntza edo ikastaro bebai, dieta mediterraneoan inguruan. Eta holan, telebiztakin zer ikusi daukan zoze, ingo da, fikzio bat, telesail bat, gastronomian inguruan, bebai. Horitxe izango zen, beraz, balixuan jartzeko. Txo, izango dio, txeko, badaude, ez, mundu mailan badaude horre, pelikulak eta azken urteotan aterea batzukola, sukaldaritza oinarri daukatela. Honei buruz indu berba. Bai. Pan de limon con semillas de amapola, badauz, pila bat. Bai, gero, chef bazeon bat, beste bat oso ona, honek Oskarra ez da izatik zuen irabali, Ratatouille. Ratatouille horrek Oskarra merezi zuela. Baina Ratatouille gustatzen gal, pelikula. Ratatouille oso, nik, lau bostaldiz ikusi dut, ez nahi izan duelako, behin bai, baina egia da gero ikusten dut, eta gustora, eta... Badu bat oso romantikoa, xokolat. Bai, xokolat, baita ere. Soina, badauz olako... pelikula gastronomikoak eta... Bai. Jo, dau bat oso ona, ustot, el menú deitzen zala. Bai. Nun doi zen batzuk, holan leku oso esklusibo batera, jatetxe batera, eta bertako, sukaldarixak, itxiotzi holan menú bat, oso esklusiba, bakarrik aldie, urtean, ez dakit, 20 pertsona joan, eta han gertatzen diren gauzak, ikusi miko zo pelikulia, baina oso nada. Menú, nola ditzen da? El menú uste da ditzen dela. Menua. Vale. Gero serie eta eta bada hori, holan, honek plataformetan edo... EITB nahi eran dago. Ez dakit. Ez dakit, nik zinean ikusi naben, baina... ikertuko da esango zut. A ver, gure zine aditua ez dino, Alberto, menú, ez duzu ikusi? Ez du sinisten. Ez da ikusi, Alberto hori guztoko jakon. Bastante makarra da. Ah, bai? Bai. Nik zuri asko guztoko jatzen nahi guztat. Bueno, makarra eroez... Galderrena ematen dago. Esango zut. Bueno, orduan gustatuko, zior baitz. Galderrena bez, sukaldaritzatik hori... Badauka, billo, eloio, la ostra. Hor janari alperri botatzen, zenbat, pelikula hortan, janaria prestatu zan, Bai. Bueno, launok, hemen daukazue, gure lehatza saltza berdian, txirlekin. Biteli, zuk ni baino gehiago jakin du. Zertako balio du jatetxe eleganteetan batez ere, zerbitzatzen duten, arraiaki zerbitzatzen duten labanan antzeko gauza horrek? Labana deitu alzaio, moztu ez du mozten, Alberto, ez? Hori da laguntzeko, pala, ez? Azalak entzeko, hola etxeko. Azala ezken du, bezedez? Berez. Horretako da? Horrek balixe dago azalak entzeko. Eta azalak entzeko? Ez dut guztetan? Bai, guztetan gate, oza da, zan... Baina, bueno, pala da laguntzeko, ez? Ogia izan da, nahi dut esan? Goixua, lehatzen oso garrantzitsua puntua. Zuek eukin alduzue oso legatzona. Baina 10 minutu egiten oso plo-plo, anizakia hilko duzue, noski? Baina, ez da berri. Oitzu legatza hona da, baina txiflak dauz? Bai, erraz. Primerakoak, oso goixuak. Bueno, honekin errezeta tradizionalen eguna bukatu du, eta bi ere tradizio aldetik botako dugu, beraz lagunok. Nik ez asko, baina... Zuk bai. Bueno, hobeto, sorpresa! Adi, zer izango duen Patrizia Bitelik, Aitor, hau zuretzako da. Agur. Jarte.